Bermeoko ekonomia berraktibatzea helburu duen Nik Bermeon kanpainak pausu bat gehiago eman du. Izan ere, udalak eta Bermeo Tuna World Capitalek ostalariekin batera Bermeo Tuna Pintxo Tour lehiaketa aurkeztu dute. Egitasmo honen helburua hegaluze pintxo hoberena zein den ezagutzea da. Horretarako uztailaren 17tik 26ra herritarrek taberna parte hartzaileen pintxoak dastatu izango dituzte eta euren gustuaren arabera batetik 6ra ordenatu. Gainera, txapelketa honetan parte hartzen dutenek saria eskuratu ahal izango dute. Seitzik datorre esanguraz beterik, azkan baten bizi dugun egoeri berezi dalakon, eta egoera honetan bai alkartiek, bai instituzioek eta bai txebe sektore ekonomiko desberdinek uderako eskaintza berezilek antolatuteko ikaragarrizko esfortzu bet eitzen gauzelako. Eta azken baten hemen aurkeztuten dugun lehiaketa hau, bai bermiotarrontzako, bai ez bakarri bermiotarrontzako, espadase bermiora datozen bizitari guztizentzako eskaintza ezin hobiebe bai badalakon. Beste arrazoi bet, azken baten eskaintza honek, pintxo lehiaketa honek eta tur honek zer balizuen imitzen badauen, geure ostalaritzie balizuen imitzen dauelako. Beraz, hori be esangura gehigarrez da. Hirugarren puntue, pintxo lehiaketa hau eta pintxo lehiaketin izena be Tuna Pintxo Tour lehiaketie da, izena berak esaten dauen moduen, lehiaketa bat baino gehiago da, geure historizegaz eta geure nortasunegaz zuzenien lotute dauen lehiaketa bat dalakon. Lehiaketa honetako produktu nagusize atune izango dalako, eta horregaitzi dako hemen Bermeo Tuna World Capital bebai, gure herrizen historizen eta gure nortasunien atunek lotura zuzen bat dakolakon. Beraz, hori be balizo erantzi modure azpimarratu behar dugu. Parte hartzeko 4 gauza besterik ez dira egin beharko. Folletoa taberna parte hartzaileetan bertan edo turismo bulegoan hartu, pintxoak dastatu, probatu ditugunen artean gehien gustatu zaizkigun 6ak aukeratu eta folletoa uztailaren 28a baino lehen Bermeoko turismo bulegoan entregatu. Hemen daku folleto txubet, liburuzka txubet, danon eskuragarri egongo da turismo bulegoan, tabernatan beda izabalduko da, eta hemen agertuten da, eskematikamente parte hartzaileek nortzut izen, mapatxu baten bebai kokatute dauz, tabernak non dauzen, ibilbidie gure badauen egin tabernatatik, eta gero, importantie, zozketarako zein je baldintza, 6 pintxo dastatu behar izango diez. 6 pintxo taberna ezberdinetakoek, klaro. Orduen, taberna importantie, taberna bakotxak beran 6 emon biko dau, hemen dauzen honetan borobiltzuetan. Taberna bakotxeko 6 hartun behar izango da. Gero bebai, puntuazio eitzeko eta zakitzeko pintxorik eta hobiena zein izen dan, batetik eta 6re, egin behar zanguz numera euro pintxuek. Hemen borobiltzun ganu beste kasillero txubetau, puntuazio imitzeko. Bat esango da, gehizen guztagazkun pintxue. Eta 6 gitxien guztagazkun, orduan batetik 6re, bat birula hubo 6, publikuek erabakibiko dau, baina zein izan dan, beran favoritu esateko. Parte hartzen duten pertsona guztiak Bermeo Tuna World Capitaleko kontserben 3 loteren zozketan sartuko dira. Zozketa uztailaren 29an egingo da. Taberna parte hartzaileak 15 izango dira, eta bai taberna zein pintxoa behar bezala identifikatuta aurkituko ditu bertaratzen denak. Izan ere, bereizgarri bat izango dute jarrita. Establezimenduek euren pintxo proposamena 12etatik ordubietara eta 7etatik 9etara eskuragarri izango dute. Hauek dira establezimendu parte hartzaileak. Akelarre, handeko, hartza, atxetak, batun, betiondo, iriz, izaro, kafe antxokia, kafe loizie, kaialde, oker, San Pedroko fradize, Sarabanda eta Zubigane. Bermeo Tuna Pintxo Tour egitasmoa ez da bakarrik lehiaketa honetara mugatuko. Taberna parte hartzaileek euren pintxoak uda guztian zehar salgai izango dituzte, nahi duenak dastatu ditzan. Helburua bikoitza da beraz. Bermeoko ekonomia berraktibatzen laguntzea eta herritarrei eta kanpotarrei hegaluzearekin egindako pintxo hoberenak eskura jartzea.